Ander! Ander! Hola, hortzabe! Kaixo, Iber! Moduz? Ondo, zuzu? Ondo hemen, atope? Prepatuta maratoirako? Ze maratoi? Maratoia. Ni nau korrika egiteko prest, EITB-ko maratoia, Ander! Hasi da, ja, EITB-ko maratoia? Claro, Alzheimerrei buruz. Ta zin behar dugu guk? Bitu, inberdeu gure oroitzapenetaz hitzein, da zeinen ederra den kanta grabau. Ah, bai, ezetakena? Hori da, polipolitia dana. Nikak fidatu barako dute. Figaro, Figaro! Gaur aurkeztuko dizue zeintzuk izan diren nire Erasmus esperientziako momenturik kutxunenak. Oso ondo gogoratzen dut lehenengo eguna. Izan zen oso egun berezia, oso urturi nengoen, baina Koinbrara iritsi bezain pronto hiriarekin maitemindu nintzen. Kolore ezberdinetako etxeak, guztiaren goxotasuna kaleetan. Lehenengo gauean ikasi genuen botilak irekitzen isginaren batekin, eta errezkeroztik gaude beti botilak horrela irekitzen. Dut inoiz aztuko nola dantzatzen genuen aurreskua etengabe edozein lekutan, edozein pertsonarekin. Zer esanik ez Euskaldunekin bizitako momentuak, batez ere afektan genuen momentutan. Ustez, Erasmusa da gauza bat, nire lagun batek esategu beti, behin inbar dana eta denok inbar deuna. Denbora beste herrialde baten bizi, eta zu bakarri jun, eta ikusi nola modlatzen zean. Kriston esperientzia da, nik adibidez betiako gordekoet aberdin, nerea bezala sentitzet eta bakit etorriko naizela, jain ez pentsatzen dudaran etorriko naizela berriz. Nik hemen gehien bat, bizkaitar batekin indetarremana. Gezurrari irudie bai ez, ona etortzen zea eta Euskal Herriko batekin ibiltzea gehien. Nik ustete bai, azkenen hizkuntzak bai zitzu behintzat etxetik gertu ez, eta horrek asko iteu. Erasmusa esperientzia daztezin bat da. Eta horregatik aninien nire amengo lagunei papertxo baten idaztia nirekin pasa duen momentu hon bat. Inoiz aztuko ez duena. Cuando ganamos el partido de vóley en Rimini y como premio nos dieron una botella enorme de limoncello. Hori oso nahi izan zen, plaira joan ginen lehenengo aztian, eta voleibolen jolaztu ginen, que, por cierto, oso ondo eman zitaten, eta irabazin genuen. Eta premio limoncelloa eta esan bezala. Geho guak. Etorri naiz Lejamerko toki guztukona dudaike. Eta etorri naiz gure ondartzatxora, nik eramango beten gauza berezina. Inoz aztuko ez duten jendea da, nire lagunak. Naiz hain ezberdinak izan, bai kulturalki, pertsonalki, asko botako dut faltan. Hemen askotan etorri gana iluntza ikustea. Bite ganitu nigerik eta karrerak, nola zan, pixkat, tximeleta horiek ez, jende berria ezautzen. Lehenengo egun horretan, inaban lagun bet, Álvaro. Álvaro da kalean bizitan pertsona bat. Justo ikusi gani etxe azpien bizarra tipo bat. Gero arroza iten egon nintzen bitartean, zan eban, igual goze da, eta zauzer beroa ez dako etxartu etorko. Eta horra zizan apurrot gure laguntasun, ez da, zinen berbaz, eta ginen denpora asko berbaz. Oin goa zarantza bidean, hau zan nire etxea, eta hori zan bera baten zan dekue, ez da. Inoiz ez dudan ahaztuko momentu bat, Sevillako setetan egon nintzen lehenaldia da. Nire lehenengo minutuak eman izan ziren, nire gurasoekin, super urduri. Kabildon plazan nago, oso plaza bitxia da, niri pila gustatzen zait. Orain dela hilabete batzuk etorri nintzen nire lagun batekin hemengoa. Lekua bero kutxizten, eta egon ginen denbora luze batez hemen gustora hitz egiten. Eta egun hortatik aurrera, super lagun honak ea, eta ez dut inoiz ahaztuko ez ere. TikTokak dantzatzen ikasi denuen, eta ja gera nivel pro. Da super divertigarria berez, batez ere lagunekin ondo pasatzeko eta. Jardin botanikoa da nire Koinbrako leku kutxunena. Asko gustatzen zait natura eta batez ere loreak ikustea. Nik uste dut hoberena izan dela bidaiatzea. Erromara jutea, Oportora jutea, Lisboara jutea, Iluna barrak ikustea izan dira momentu politenak, baina beti ere lagunekin. Hemengo lagunak bai dira betirako eramango ditudan gauzarik politenak. Álvaro ez dau, deko anaia bat, eta bera bizan anaiagaz, baina eukizan gen bronkan moduko bat. Eta horren Álvaro esaten zuen da, behitxu, nire anaiagaz txartu eratenaz. Kalean, ez dozte importa lo ditea, zolan aurrezten dut, eta dekot dirue janari entzako. Egia da,
berak edaten zegoela, eta alkoholismoa zarazo bat. Eta ikasten bazan gauza asko Uruguayeri buruz eta Uruguayeko bizitzari buruz. Albar, espero, zauzen lekuen zauzela, berrizte batean. Genen mundu guztik esate dizu Erasmus, enbidia, zendo pasako ezun. Eta ikustea eta esperientzia bukatzen nahi dela. Iluntze hori baita, gerturatzen nahi dela, ez? Nostalgikoa da, beti haukau etxea bueltatzeko gogoa, beti sartzen zaizu etxeko, ez? Herri min hori, baino hemen bizitako gauzak ere oso politak dira. Bueno, eta nola ez, Giraldan egon nintzenen lehenengo aldiz, ez dut inoiz ahaztuko, gainera, etorri nintzenen, nola udazan, kriston eguraldi joan egiten zuen, ez orain. Egia da, esaten dela hemengo Sevillako gauzarik garrantzitsuenetariko bat dela eta normal. Hemen zaudenen ulertzen duzu. Cuando fuimos al Jardín y Margarita y nos sentamos en el césped a comer. Esto momentu politiak hain zaizkit etortzen burura. Ez que hasierako momentu horiek kriston politia dira. Junginean, hemen alboko parke batea, eta ez dakit, hor jendia ezautzen egon ginean, eta jaten, eta oso guai esan zen. Primera fiesta haciendo de las nuestras. Kariño gehienekin oroitzatzen ditutenak lehenengoa dira. Azkenean hor, ikustezu jende berria, toki berriak, parrando botatzeko, eta hori dena. Ez dakit, oso kutxuna da nire oroitzapenerik. Oso guaia da esperientzia. Nik edozeinei rekomendauko nion, eta ja bukatzi behar dago, baina bueno, es lo que hay. Hemen gatuko nintzen urte osoa, baino ezin dut, eta penakin, baino gehatzeian 2 aste hauek tope aprobetxatuko ditu, tope, behintzat oroitzapen oso polis bat ematet, bai Erasmusetik, bai Eskoziatik, kiston herrialde politia dela, eta baita ere Abertinetik. Ja 3 hilabete daramagu, que es no, locura. No, baina, ez dezu sentitzen daramatzu dela hemen, ez dakit. Super denbora gutxi, baina denbora gutxi hori da como 5 años, osea. Da super intenso. Es que daramagu bakarrik 3 hilabete, baina ja pasa dira 3 hilabete, baina es que da como... Bai, esan, lagun bate beti esateu, dala behin bizi barrekoa eta denak bizi bar deu lau. Osa, porque mora guzti zaude, kanpon, moiten, bidaiaten, unia gutxi zapaltzezu. Bai, total. Baina honetan gertatzekotan Euskalako bidai batzuk hartuta, zenba gauzen teniak eten volver, bai. Matezian kriston beldurra, como, ez dakit, burbujau puskatzea. Beno bateit jutea, baina bakitu eta, tipo, ya nire etapa itxiten dala, osea, guztuan hau entren Erasmusakin, eta jazta, osea, ez dela en plan, tipo, menia honaret betirako, tal, bueno, bizide, eta presna honaret etapa izteko. Gaude super sentimental. Bai, jarriko gehan egarrez, ez. Eta nahiz eta pixka zaila izan oroitzapen kutxunena aukeratzea, nik uste bat hau aukeratu berko banu, izango zala intziskiaten despedidak. Ona eta horri baino lehen, nire lagunak sorpresan lanian neola despedida bat intziaten, pizzas mozorra ziaten, eta geho parranda juinean, eta pixka bat tinki-winki bukau genuen. Nire familiak ebai, ni ona eta horri baino lehen, azkenengo egunean intziaten bazkai bat, eta dandanak juntau zian, eta bazkaldu genuen, egon ginean juntu. Oso ondo gordetazkat oroitzapen horiek bihotzean, eta ez egit, mina engozin, oie galtzea egunen baten. Ze gure maratoiak esaten bezala, Alzheimerra ez da buruko gaixotasun bat bakarrik, bihotzeko gaixotasun bat bai. Badakizu oindala ETV-ko maratoia. Orduen gaur kontako dugu gure bizitzako pasarte polit bet, ezta. Bueno, dakizu nina zela Mungiarra, eta Mungiarra ospatzen dira San Pedro jaiak ekaina maieran. Egunetako baten dituzozten ikastolako zuzendariek, urte horretako Mungiko jaietako pregoia, gure neban nik emon. Gente pilloa, claro, nintzen umbe bat, amazazpe urte txugez, eros den kriston ilusioa, gero jaietan beti, el pregonero! Bizitzako oso momentu polit bet, ez da, azkenan bizi zen zaren herri horretan lagundutea eta herri horren parte izetea, horrek ez deko presionek.
Oroitzapenetan pentsatzen jarrita, egia esan nik txikitan bizinunetik gehien ez duteko gogoratzen, ez bali mazan nire gurasoan bideo eta argazkigatik, ia beti gogorazten diatena behin nire urte betetze baten bazkari bat genuen, eta momentu baten nire gurasoan biztatik alde inun, eta esagertu nintzen. Eta aurkitu ziatenen, neon aitan kotxe berrin, barrun, eta aitak utzi zen, kotxen zeukan pintura pote txikitxo bat, komunan, tetxoa pintatzen egon zarako, eta nik zein bat, pintura potea iriki, inguruko banak jaja, parre asko, baina nire aitak, santzola, kotxe berria, eta pizera guztia, txuria, eta argazkietan namak argazkatea zen. Horatzen naiz lehenengo guna berarekin, eta eske super emozionatuta nago, zeren eske oroitzapen polita da. Pilo bat maite diot eta faltan botatzen dut pilo bat, biloi. Horregatik jarri dut. Suradera hau, nire anaia egin ziten. Gainera eske super polita da, super txintxua, super txikilla, da kukisimo. Erasmusera etorri aurretik nire lagunek agur rafari bat egin zidaten, sorpresa modura. Cristiano Ronaldoz jantziten ninduten, 1000 sorpresa eman zizkidaten eta beste gauzen artean egin zuten pasapalabra moduko bat gure herrialdeko galderekin. Oso gau berezia izan zen niretzako hori. Joan aurretik denok batera egin genuen afaria da nire oroitzapen kutxonenetariko bat. Guk ingenun denak barriako guztik 18 urte egin nitunen, denai opari berezia intzitzaigun, eta noski nahi intziaten bereziki betiako gatuketena dela kuaderno txiki bat, eta kuadernotan daude nire bizitzako argazki guztik, eta argazki horiek bakoitzen zerbait idatzita ez. Eta egia esan, hori izangoa zerbait betiako gordekotena, eta askotan igual oain ez nago etxen, oain ezin detoin, baina bai etxena honen hartzeet kuadernoa eta hasten naiz horrik pasatzen, oroitzapen horreke ematizkizu beste oroitzapen batzuta, eta nik uste dut dela politxena, eta hori da nire gorko oroitzapena, eta hola bintzat lagunei kinu bat iteien. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan esnatuko bagina bihar, dantzatuko genuke plazetan sekula santanez bezala, eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria, azkenengoa bailitzan edota denetan lehenengoa. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutxa irekiak, zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Ilo bakamona ezagutzean, aritz bat jaioko da urbasan, urteekin ohartuko gara, betirako biziko zela, lagun minekin iluna barra, eternala bihurtuko da, xuxurlatuko digu ilargiak, oraindik denok ez gaudela. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutxa irekiak, zeinen